Horrioko gazeta osoan, binakakoan neurtuko dire, saldo eta irazu, atutxa eta txikiaren aurka. Eta igandean zazpian, deban neurtuko dire, Mugertza Biarna eta Otaegi, López, Azpilikueta eta Otailoren aurka. Orduan, Mikel Arraiaga, aurtengo Urrezko Eskolarien Kopa, Rego Txabela berantzeko izango da, Jon Rekondo ere azken enborrean, baina hor dugu azken esprina betetzen Azpeitiko Eskolaria, Mikel Arraiaga. Azken esprina, Mikel Arraiaga, Azpeitiarra, Gipuzkoako txapeltuna izanikoa ere bai, eta bizkanan oso gaztea da bat orgola. Gipuzkoako eskola maila ere hor da, goian, eta Mikel Arraiaga, Amagost, haupa esan osaba. Masei, Mazazpi, Besortzi, Meretzi, Oigarren ere bai, Amagost, Masei, Mazazpi, Besortzi, oso dioso argiak, Meretzi, Oigarren esango da, Oigarren ere bai, hona joketako garna, Oeta bat, Amagost, Amasei, Trepaz allá de ño, andando tranquilo, Lola va. Txaloa, Biorri, haupasma.